Liburuaren izena da Ipar Euskal Herriko berrikuntzak. Eta idatzi duena Neroni naiz, Iñaki Camino. Liburu hau Ipar Euskal Herriko euskararen berrikuntzez idatzia da. Batez ere badu nahikari zabal bat eta hori da jakin alizatea edo geure burari galdera egitea zer gertatu den ondarreko lau mendeetan, zer berrikuntza izan dituen Ipar Euskal Herriko euskarak, berrikuntza horiek noiz gertatu diren, non edo nontsu gertatu diren, nolaz gertatu diren gramatikan, testuetan zer islautzi duten, gizarte aldetik baote den zerbaiten zantzurik edo eresarik adieraz lezakeenik nolaz edatu den hori eskualde batetik bestera, eta nahikari zabal hori da liburuan aztertzen dena. Hori batez ere egiten da Ipar Euskal Herriko euskaran ondarreko lau edo bost mendeetan gertatu diren 21 berrikuntza aztertuz. Baina hori ez da liburuaren mami guztia. Hori baino lehen badaude alderdi batzuk aztertzen dutenak Ipar Euskal Herriko jendeek Nafarroako ekialdeko euskaldunekin nolako harremanak izan dituzten, ekonomia aldetik, gizarte aldetik, gero badira alderdi teoriko metodologiko batzuk, hirugarren atalean, hor ikusten da hizkuntzak testuetan berrikuntzen aldetik ze isla utzi duen edo ze erexa utzi duen, eta laugarren atalean egin dena izan da berrikuntzen sailkapen bat, batez ere espazioari begira. Eta ondotik, beste atal batean, egin dena izan da sailkatu Ipar Euskal Herri barneko mintzoen zatiketa. Eta hor egin dira 9 multzo, alde batetik Lapurdiko itsasegia, Lapurdiko hego mendebala, Lapurdiko barnealdea, Azparnealdeko berrikuntzak, Lapurdiko aturrialdeko euskararen berrikuntzak, Amikuzekoak, Garazikoak, Oztibarrekoak, Baigorrialdekoak, eta gero ba Xiberokoak erronkarirekin batera gertatu zirenak batzuk aspaldiago eta beste batzuk erronkarin Nafarroarekin batera geroago eta beste batzuk Xiberoan Ipar Euskal Herriarekin geroago. Hori da liburuaren mamia.